Ongi etorriak Zubiarte saiora. Euskara izanen da saio honetako ardatza. Arlo ezberdinetako pertsonaiekin egoteko aukera izanen dugu, elkarrizketa ezberdinak eginen ditugu euskaldunen mundua hobe ezagutzeko. Gaurkoan elkarrizketa berezia izanen dugu, Ibili elkartera joanen gara, bertako egoitza ezagutzera, bertako kideekin egoteko aukera izanen dugu elkarrizketa saioan. Hasi nintzen duela 2 urte, hemengo euskaltegia, Aldezarreko euskaltegian. Zer animatu zintuen euskara ikastera? Nire lagun batzuk, eta gainera nik uste dut gure kultura parte bat dela eta ikasi nahi nuen. Euskara ikastera zaila edo erreza egiten zaizu? Hasten zarenean ez da erreza. Baina, gero poliki-poliki egin alda, ez da hain zaila. Ikasketen barnean zer egin zaizu, errezena eta zer zailena? Zailena hiztegia eta idaztea, eta errezena agian hitz egitea. Hemen ohitura handia dago euskaltegian. Zer errango zenieke euskara ikastea zaila iruditzen zaienei? Animatzeko. Ez dela hain zaila, egunero etortzen bazara eta euskaltegitik kanpo praktikatzen baduzu, lortu alduzula. Ez dela ezinezkoa. Zer da euskara zuretzat? Euskara bizi modu bat, gure kultura da. Euskaltegian zabiltza ikasten, zer moduko esperientzia da? Nire ustez kriston esperientziak. Gainera jende asko ezagutzen duzu eta lagun minak egiten duzu hemen ere. Euskara ikaseratik kanpo erabiltzen duzu, ze tokitan? Ni tuterakoan naiz eta tuteran ez daude euskaldun asko, baina saiatzen naiz. Eta hemen Iruñan ere egian hemen errezago, pizukidearekin edo euskaltegikoekin ere bai. Euskara solasteko talderik lortzea zaila da? Agian euskaldunak dira, baina ez daukate ohitura, eta esan behar duzu, hemendik aurrera euskaraz. Eta baina ez da hain erreza. Zer momentutan sentitzen zara gustora euskara solasta? Jendea jakiten denean ni euskara ikasten ari naizela, gustora nago. Akats bat egiten badut, euskara ikasten ari naizelako dela. Eta hori, lagunen artean. Nola hasi zinen euskara ikasten? Orain dela 7 urte hasi nintzen Añorben. Nire herrian agertu zen talde bat, euskara ikasteko, eta apuntatu nintzen. Zerk animatu zintuen euskara ikastera? Ez dakit. Adibidez, nire herrian zelaia guztiak eta dena euskaraz daude, eta gura kultura, dena pizkatxo bat aportatzen dute. Euskara ikastea erreza edo zaila egiten zaizu? Ez da zaila, baina ez da erraza. Gogoekin dena lortu daiteke. Ikasketaren barnean zer egin zaizu errezena eta zer zailena? Entzumena eta idazmena agian zailena direla. Eta gero, euskara erabiltzea, solastea jendearekin eta hori errazena. Zango da. Zer errango zenieke euskara ikastea oso zaila iruditzen zaienei? Eman gogor. Eman gogor gogekin. Zer da euskara zuretzat? Euskara kultura bat da. Gure kultura. Kultura bat da. Baina gurea gainera. Eta babestu behar dugu pizkatxo bat guztion artean. Euskaltegian zabiltza ikasten, zer moduko esperientzia da? Ikaragarria. Hende oso jatorra da, giroa ona, eta klaseak nahiko entretenigarriak dira.
Euskara ikasgelatik kanpo erabiltzen alduzu, ze tokitan? Bai, gutxitan, baina lagun batzuekin, edo ikaskideekin, hasi, saiatzen naiz hitz egiten. Euskara solasteko talderik lortzea zaila da? Zaila ez, baina ez dago leku guztietan. Osea, nola esan, bilatu behar duzu lekuak. Osea, hasteko beti gaztelaniaz, leku guztietan. Eta gero, badakizu euskaraz, eta ni ere, pues, orduan hasi zara euskara hitz egiten. Baina bestela, ez. Ze momentutan sentitzen zara gustora euskara solasten? Momentu guztietan, jendearekin hitz egiten, lagunekin solasten eta hori, baina momentu guztiekin. Non hasi zinen euskara ikasten? Iruñeko eskaltegian hasi nintzen, bai. Zerk animatu zintuen euskara ikastera? Orain dela 3 urte, Frantziatik etorri nintzen bizitzera, eta hori, Euskal Herrian gaude, eta orduan hizkuntza ikasi behar nuen. Normala da. Euskara ikastea erreza edo zaila egiten? Bueno, hasieran pixko zaila izan zen, baina gero poriki oso logikoa da, oso logikoa. Ikasketen barnean, zer egin zaizu errezena eta zer zailena? Zailena, adibidez, hitz egin. Zailena da niretzat. Ta gero, errazena, ez dakit, entzumena, adibidez. Zer errango zenieke euskara ikastea oso zaila iruditzen zailena? Animatu eta etorri gurekin. Zer da euskara zuretzat? Euskal Herriko hizkuntza da. Euskal Herriko hizkuntza eta kultura bat, eta hori, kultura. Euskaltegian zabiltzea ikasten. Bai. Zer moduko esperientzia da? Primeran. Oso ongi, ezakit. Fresa. Euskara ikasgelatik kanpo erabiltzen alduzu, ze tokitan? Bai, adibidez etxean, hitz egiten saiatzen naiz nire pisukidekin, euskalduna da, eta gero nire kuadriarekin edo kalean, adibidez tabernetan, edo eskatzeko beti euskaraz saiatzen naiz, bai. Euskara solasteko talderik lortzea zaila da? Ez, hemen, ez dakit Iruñan, beste lekutan ere, baina eskaltegian oso erraza da. Oso erraza eta... No, ez da zaila. Ze momentutan sentitzen zara gustora euskara solasten? Adibidez, aurten udako barnetegira joan nintzen, eta bai, 2 aste eta gero ikusi nuen euskaraz bizi nintzera. Berririk ekarri duzu kontatzeko? Bai. Ez dut. Aurreko asteko. Aurreko astekoa, baina jende aurrean? Jende aurrean esan genuen bezala? Ez genuen egin aurreko astean. Egin ez Euskal genuen. hori repasatu du. 9-10 minutuz gai bat aurkeztu behar zenutela. Gogoratzen zarete? Bai. Alfonsok esan zuen. Kaixo, Alfonsok esan zuen. Bai, beste Alfonso. Beste Alfonso. Bai, beste, zuk ez, beste... Gaur ez, nik gaiak ekarri ditut prestatzeko. Eta WhatsAppen bidez bidali nizuen, nor da voluntarioa. Baditugu, Eta etzen inora aurkeztu. WhatsAppen etzuen inork esan. Ni. Irakurri nuen, baina... Bai, esan zuen, eta nahi dugun gaia egiten badu? Bai, baina... Beno, dena nik gaiak ekarri ditut. Nor dago prestatzeko gai bat datorren ostegunerako? Bihar ez etzi. Zuei botatzeko. Gero itxengo dugu egunez. 7 minutu.
Venga, ni Zazpi edo 10. Prest? Ni bai. Baina, igual, Noiz igual nahi- ez. A ver, zein botako gaia, Oso erraza. Borrokarako, ez dakit. Memoria lortzeko erarik garbi hori hau politia. Edo hau, ez duzuna. bai. Bale, datorren astearterako. Hau, 5 minutu, edo... gutxi. Amaika. Gehienez jota 10 minutu. Bai. Gehienez jota. Bale, aukeratu bat. Apuntatuko dute, Datorren? Bai. Ez. Ez. Nola? Datorren asteartean. Bueno, bai. Ez. Da- Datorren asteartean. Bai, bai, venga. Rokarako. Apilaren jende asko dago udaberriko lehen berotasunarekin, hasi eta uda bitartean nekatuta, ahul eta goibel samar sentitzen dena. Eta esaten dute estatistiken arabera, urtetik urtera gero eta jende gehiago dagoela astenia hori, medikuek esaten duten, udaberriko astenia hori jasaten dutenak. Populazioaren 60% bai, datuen arabera. Medikuek udaberriko asteniarekin ezagutzen dute egoera hori. Hor, 4 galdera dituzue, 4 edo 5, eta komentatu zuen artean. Eta neguan batez ere, neguan eguraldi ona, esaten duzuna, eguraldi ona eta argintxua ateratzen denean, dena ikusten da argiago. Eta, osea, barrura begira. Eta horregatik, bai, udaberrien agian, halako egun gehiago, baina neguan, da, hori eskertzen dudan, Ez daude berrikoa. Igual, kointziditzen. Baina, La tristeza maravillosa, igual adolescentziarekin lotuta zegoela ere, bai, ez Nik ez? Nik kontrakoa. Hori da, nik kontrakoa. ados. Normal, batez ere hasieran. Igual, gero ja, gero ez da ere. Jode, udaberria nire gustukoa da. Ja, bai. Guztia temperatura epela, mendikara ibiltzeko, osea, kontrakoa. Xixak biltzeko eta hori. Baita ere. Noski, hombre. Eguraldi hona, marraskilloa. Marraskilloa hobe da neguan. Marraskilloa, zaude bultizan. Eh? Zaude bultizan. Marraskilloa. Marraskilloa neguan. Neguan. Hartzeko edo jateko. Hartzeko. Ze, hombre. Nola ez? Ez. Bardeetan ni urtero jaten naiz bardeetan barraskilloen bila. Jode, hibernatuta daudenean, lotan daude, orduan, Marraskilloko, bardetako marraskilloak, ez dira hemen bezalakoa, baina oso hobena dira hemengoak. hemengoak. Bai, bueno, hemengoak inguruan hor Los de iruñerria. cementerio? Ez, hori ez. Horiak eta Nabarrikoak. Ni nahiago dut bardetakoa. Bardetakoa, hori da, Bai, bai. kola, no? Edo Planagoa dira. planagoa. Bai, bueno, nik ez dut. Ni hartzen dut neguan. Bai, horiek, igual, bai. Eguneko, hirurogei. Bai. nekatuta, hori da. Zen gunean, bai. Nik ez dakit, baina medikoa esaten badu, igual
Godatzen dute zer aztenia dela, Bueno, nik jakingo nahi nuke, hemen talde honetan, zenbait jende joaten gara medikoaren gana asteniagatik. Ea betetzen du eguneko... Ez que nik pentsatzen dut hau gezurra hutsa dela. Bai, hori pentsatzen dut. Ni ere. Bueno, ere bai. Hortarako jakingo nahi nuke, Benetan. ea etxo honetan zenbait jende joaten gara. Seguro gonen da jende. Joaten zarete, normalean asteniagatik medikoaren gana? Ez, inorez. Depresioagatik, bai. Nola? Baina udaberrian, neguan eta... Udaberriagatik. Astean zehar. Psikoloaren era joan, urtean. Hori, edo psikoloaren era joan, pues, udan, neguan, bai. No, bueno. Baina bi gauza, alde batetik sentitzea eta beste gauza da medikura joatea. Ba, hemen agertzen da medikoaren datuak medikoaren datuak esaten da. Baina ez du esan nahi olako populazioa medikura joaten direna. Eta nola kalkulatzen dute hori da? Hirurogei jendea astenia pasatzen dira. Baina nik, ezagutzen dugu batzu gaizki ipintzen dutela, baina ez duten medikura joan, badakite zer den, eta ematen duten bezala, baina. Datu horiek hartzen dute medikoak esaten dutenak. Ez du jartzen hori, Eta nondik hartu datuak? Eta urtetik urtera, gero eta jende gehiago omen da horrelako. Eta gero esaten du medikoak udaberriko asteniarekin ezagutzen dute egoera hori. Osa, ezagutzen dute, baina ez dute Baina datu hori nondik hartzen du? Omen, 160 edo 120. Ja, ez da. Ni izan da, komentatu dio, lehendabiziko aldiz entzuten dudan hitz hori. Ni proposamen bat dut, daukat. Hemen gaude 12 persona. Bai, hori. Hemen zenbat joaten gara medikoaren gana asteniagatik. Nabaritzen dute astenia. Desberdina da, sentitzea edo medikura joatea. Bueno, zenbat persona. Katarro daukat eta katarro dudanean ez nahiz joaten beti medikura. Eta badakit katarroa daukala, ez? Baina hori katarroa da, gauza berdina. Katarroa, jode. Hau badirudi psikologikoa dela edo astenia. Eta horregatik guztiak medikura joan behar dira. Horregatik psikologikoa delako guztiak medikura joan behar dira. Hemen 12 persona gaude. Eta joaten zarete medikoaren gana. Nor sentitu du hori astenia. Sentitzen duzue astenia hau. Hori. Sentitzen dugu astenia. Sentitzen duzue. Nik ez. Astenia urtean zehar igual. Baina udaberriarekin batera ordu aldaketa ere badator. Eta orduan nabaritzen duzue? Eta urria beste aldera. Nabaritzen da. Eta orduan nabaritzen. Karo. Ordu aldaketan. Karo. Baina aldi berean udaberria dator. Karo. Orduan bi faktore dira eragiten dutenak. Bueno, bi faktore edo aldaketa, orduan aldaketan ez da udaberria, baina sentitzen ahal dugu hori astenia, urrian edo. Udazkeneko astenia izan dira, nola ditzen duten medikuek. Gero udazkenean sentitzen dugu ordu aldaketa ere bai. Bai, hori esan nahi. Beste astenia bat. Udaberriko astenia? Kontrakoa pesatzen duen, el dicho bai, la primavera, la sangre altera, eta justo dirudi kontrakoa. Ez que besteak, neurriak jartzen denean, beste aldaketa, etortzen da Udazkena? Negua, kaltegarria da. Negua baino lehen. Bai, negua, baina oso latxa da eguraldia, latxa. Igual desberdina da, edo. Igual batxuentzat, igual kaltegarria, udaberria baino. Ez dakit. Agarriago. Ez dakit. Bai.
Entzungo dugu psikologoak zer dioen? A ber, zer esan. Alergiak udaberriak dituen ondorio bakarrak askori bizipoza ematen die. Hasiko gara. Baina hasieran aipatu dugu ez direla alergiak udaberriak dituen ondorio bakarrak askori bizipoza ematen die urtaronek eta beste batzuei berriz tristura eta nekea eragiten die. Udaberriko astenia deitzen diote adituek gaitz honi eta emakumei eragiten omen die batez ere. Ahultasun fisikoa eta nekea dira sintoma nagusiak eta hainbat egunez iraun lezake. Loan arazoak edota jateko gogo gutxi izatea dira beste zenbait sintoma. Horixe azaldu digu Iñaki Olaskoaga psikologoak. Bueno, udaberriko astenia neke handi bat izatea, izan beteke bai agimenaren atletik, hau da, konzentratzeko gaitasun gutxi, eta gorputzaldean ere, nekea nabarmen nabaritzea, ezin izatea, mugitu edo aldatu edo gauzak egiten jarri. Oinarri izan dutekeen ezin baino ez nahi izatea, zentzu batean, gorputzez baitagoan prestatuta udaberriko beharretarako. Aulezia ere izango duteke beste seinalen bat, zenbaitetan batzutan sexu harremanetarako eza ere, tristezia orokorra, gutxiegi edo gehiegi lo egiten izatea, normalen gehiago lo egiten izatea, aldaketa ere, bastan urduri, ez eta nazer, ez eta triste, aldeko aldaketa azkarrak ere, goze gutxi batzutan ere. Normalean, nahiko seinale txikiak dira, esan nahi dut ez dela oso egoera grabea, oso egoera larria ere. Sintoma hauek normalean bakarrik desagertzen omen dira, baina bi aste edo gehiago irauten badute profesional baten laguntza eskatzea komeni omen da. Eta zer eragiten du udaberriko astenia delako, zerk eragiten du? Iñaki Olaskoagaren esanetan ez dago oso argi, baina erritmo aldaketak zer ikusia dauka. Orduan, zer eragiten duen? Baret izan daiteke neguan barruran daudela, norberaren ordularian nolapait, zentzu horretan berandutu daiteke orain eguberria etortzean, eta egokitu beharren jarraitzen duela. Zenbait kasutan, eta 10% edo, populazioaren 10% eta horrez emakumeengan, halako neguko joera batean, jarrera batean. Eta bestalde udaberriak ateratzera behartzen gaitu, erritmoa igotzera ere, zenbatetan ere alaitu behar izatea ere. Ez bain, oporretan aztesan dutan, dena baldetuko dizute atera zaren, nora joan zaren, eta bizkat behartuta ditu egiteke pertsona erritmo igotzera, nahizta igual bat ikan pertsona ez egon. Azken batean, pertsonok gure burua erritmoa igotzera behartzen omen dugu urrutan aldaketarekin, eta gorputzak batzutan ez esaten omen du. Horoko izan ziteke, erritmoa igo behar dela, eta norbiren erritmoa errespetatu beharrean, pertsona behartu daitekela, behartu dezakela bere burua erritmo igotzen eta horren aurren gorputzak esaten duela ez. Eta momentua horreitik, horik ego hartu dezakegu. Arazoa ekiditeko, adituek bizitza erritmo ordenatu eramatea, logorduak errespetatzea, jaikitzeko eta latzada joateko ordutegia egunero berdina izatea, ariketa fisiko egitea eta dieta osasuntsu eta ekilibratua eramatea aholkatzen dute. Izan ere, oso garrantzitsua da gure sistema immunea indartzeko zer jaten dugun zaintzea. Horrez gain, garrantzitsua da Olaskoagaren hitzetan, norberak bere erritmoa errespetatzea. Nik izango duke hortik aparte ere badaudela beste zenbait faktore, batu dugun bezala, eta nire aldetik, psikologa ikusteri batetik esan da, egin daitezela beste gauz batzuk ere. Orokorrean esan duguna, norberaren erritmoa errespetatu. Eta oso gauza simple bat badago horretarako. Eta da, norbere buruari galdetzea, gogorik baduen egin behar dituen gauzak egiteko, hau da, zenbait gauzak, agian ez dut zerratik egin behar, igual afari batetara ez dut batera behar ez bat igual gogorik eta ondo legoke, etxeak berditzean, zeure buruari galdetzen badiozu, benetan gogoa duzur edo ez. Gure egi behartze zeure burua, ez da inolaz ere ona. Bestalde, beste gauza oso simple eta erraza egiten eta onuragarria, zanteteken gorputza sentitzea, nahi batu bildo beretik. Nola dagoen, giarrak nola dauden, somatu eta pixka bat kasu egin. Hitzako tartu gorputzeko bat dizkizun mezuak. Arnaza ere,
zabelarekin hartu, arnaz sakon batzuk eta ego sentitzen, somatzen desun hori. Zentzumenak ere erabiltzen dituen, baite ikusmena, entzumena, dastatze ere, zaporeak, usaimena, horako osa simplekin egoteak bitartez, joan daiteke arritmoa pixkanaka, pixkan da pizten. Ba, ikusi dugu, urtaro berri estrenatu berri dugu, eta naiz eta asko zain zeuden eguzkiak eldurrari lekukoan izartu, beste askori arazoak eragiten dizkie, negutik udara eramaten gaituen sasoi honek. Zuen artean, bikoteka zaudeten bezala. Hor jartzen du, ja egia ala gezurra diren. Bai, Olaskoagak esandako horretan oinarrituta, ja egia ala gezurra diren esaldi horiek. Baina komentatu zuen artean. 7 minutu emango dizkizuet. Galdera bakoitzeko minutu bat. Bolo, akilikolo. Queda akilikolo. Toda pizka bat, no? Nola zaude, akilikolo. Zenbuk zaude, akilikolo, nabil. Usikon za. Ez dela moldatzen. Ez dela moldatzen, nekatuta zegoen. Ordenua izatuz da, ordenatu bizitza, ordenatu orduan, datatzen zailo gauza hori, ordenatu behar duzu bere bizitza, zure bizitza. Koincidir, no? Sintomak ezagoa da ateratzea atera nahi du neke horretatik, baina gorputza ez zaiola jarraitzen. Udaberriak eragina duela jendearengan. Sanson zan. Eta Sanson ez pasan, Sansonzi izango zan. Sanson ez pasan, etzan Sanson izan, no? Etzan Sanson izango. Sanson zein zan. Ongi hauskatu behar duzuela. Eta gero beste alde batetik, Sanson ez pasan, bai, Sanson ez pasan, ditan daukazuet. Hemen, Sanson ez pasan, Sanson ez pasan, eta hemen zeta gehi zeta nola hauskatzen dugu zeta. Etzan Sanson izango. Etzan Sanson izango. Bai? No, venga, azkar, irakurtzen azkar, nork hasi nahi du? Hasi nahi duzu, Joselu, venga. Dena? Bai. Sanson zein zan, Sanson zan. Eta Sanson ez bazan, Sanson zein izango zan, Sanson ez bazan, etzan Sanson izango. Dira kalabazan. Eta Sanson ez bazan, Sanson zein izango zan, Sanson ez bazan, ez san Sanson izango. Sanson ez pasan, ez pasan. Berriro. Esan zala. Sanson zein zan, Sanson zan, eta Sanson ez pasan, Sanson zein izango zan, Sanson ez pasan,
Etan Sanson izango. Etan izango izango. Bale. Zan, Sanson zan, eta Sanson ez pasan, Sanson izango zan, Sanson ez pasan, ez zan izango, Sanson izango. Hala. Apa Joseba? Sanson zein zan, Sanson zan. Eta Sanson ez pasan, Sanson zein izango zan. Sanson ez pasan, etzan Sanson izango. Oso gi. Sanson zan. Eta Sanson ez pasan, Sanson zein izango zan, Sanson ez pasan, etzan Sanson izango. Hori da, oso ongi. Etxean ensaiatu duzu, Bai, etxean. Etxean, karpeta hementxe dauken. Azu zen karpeta gorri hura. Eta goizean, bueno, nekin non utzi nire karpeta. Hori astenia dira. Astenia dira. Apa, Alfonso. Sanson zein zan, Sanson zan. Eta Sanson ez pasan, Sanson zein izango zen. Sanson ez pasan, etzan Sanson izango. Hori da, oso ongi primeran. Eta Julio? Sanson zein zan, Sanson zan. Eta Sanson ez pasan, Sanson zein izango zan. Sanson ez bazan, etzan Sanson izango. Opa, eta Carlos? Carliños Brown. Sanson zein zan, Sanson zan. Eta Sanson ez bazan, Sanson zein izango zan. Sanson ez bazan, ez zan Sanson izango. Oso ongi. Primeran. Bueno, Amar. Nola Amar? Bai, Amar zarete bai. Bene, ikusiko dugu. Berriak. Berriak zer dioen guztia jakiteko, bai? Baina hori baino lehen, hor agertzen den lexikoa, hainbat hitz ikusiko dugu ze esan nahi duten. Eta gero joko bat egingo dugu. Hitz horiekin. Bale? Bale. Venga, zuen artean, lehendabizi, bikoteka, lehen bezala. Hitz batekin, eta hemen jarri, letra. Bale? Eta gaurkan arrotxapea auzora etorri gara eta gainera oso leku polit batera, ibili elkartera etorri gara, gaurkoan 3 protagonistekin gainera hitz egiteko aukera izanen dugu, lehenik eta behin elkartaren inguruan hitz eginen digute, izan ere oso gauza interesgarriak egiten dituzte leku honetan, eta bestalde gaurkoan saio honetan euskara denez lantzen duguna, horretaz ere arituko gara, lehenik eta behin Andonirekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta mila esker zuen egoitza honetara gonbidatzagatik. Oso gustora. Gainera leku polita, hola, ez dakit, erosa aukeratu duzue. Ireki berria, ia. Oso ongi, denbora gutxi eramazue egoitza honetan? Egoitza honetan aurten uste dut bigarren urtea dela. Beraz, ia estrenatu berria. Bueno, 3. urtea uste dut. Oso ongi, konta guztu zer da ibili zuentzako eta nahi sortu zen? Begira, ibilen sorkuntza duela ia uste dut 13 urte, 12 urte terdi egingo ditu orain, baina ia bere hastapenak pixka bat lehenago hasi ziren, zen eta sortzaileen multzoa beste elkartetik zetorren, eta guk parte hartzen genuen elkarte horretan ikusten genituen gabezia batzuk edo funtzionamendu moduak ez zitzaizkigun gustatzen, ez genituen gustoko. Eta bueno, aldatzen saiatu ginen, sistemaren baitan sartzen pixka batez, oso egoen sistemaren baitan, eta ezinezkoa izan zenez, azkenean erabaki genuen beste elkarte bat eratu eta orduan sortu zen ibili. Oso ondo. Nortzuk zarete ibiliko parte hartzaileak, kideak, aipatu diozuzuek, bazkideak zaretela, ez? Bai, hemen gauden 3 pertsonak, bazkideak gara.
Eta ibiliren lana da, ezgaitasun fisikoren bat duten pertsonen alde lan egitea bizitzaren esparru guztietan. Zein da zuen egunerokotasuna? Ikusten dugu hemen gela zabal bat duzuela, baina egia esan denbora gutxi daramagu hemen eta ez dakigu oso ongi zer gauzak egiten dituzue. Baita ere, egoitzaren eraiketa izan da momentu desberdinetan eta hemen areto honetan, edo areto hau izan zen eraiki zen lehen egoitzaren zatia. Gero egin dira beste batzuk, fisioterapia gela edo orain berri egin diren bulegoak. Eta galdera. Ez hori, zer den pixka bat egunerokotasunean hemen egiten duzuena, zenolako espazio dituzuen egoitzan. Era finko batean egiten dena gehien bat da fisioterapia zerbitzua, hori da arrakasta gehien duen zerbitzua, eta bazkide den edonork eska dezake bere sesioa, astean zehar gutxienez posible bada egun batean etortzeko, nahi duenak eta posiblea bada errepika dezake. Eta gero baita ere daukagu beste zerbitzu bat pasaden urtearen bukaeran hasi zela, da arreta psikologikoarena. Eta pentsatzen genuen arrakasta gehiegirik ez zuela izango, baina jendeak erabiltzen hasi zen eta mantendu eta berritu da urte honetan. Eta gero daukagu, lehen aipatu dutako bulegu teknikoa, pixka bat elkartearen egunerokoa mugitzen eta pixka bat koordinatzen duena. Eta bazkide asko zaudete, hemen, gutxo gara bera badakizue zenbakia. Adibidez teknikaria dakien datu bat, ez? Teknikaria dakien datu bat, nik esan dezaket, ez dakit, ni mugitzen naizen multzoan, dakit gutxienez, hemen esan dezakegu baita ere multzo edo talde desberdinak daude pixka bat zure nahien arabera, ni adibidez gustatzen zait asko kirolaren mundua, edo kirolariketak eta olakoak, eta orduan nik ez ezagutzen ditut gehien bat horren inguruan daude pertsonak. Baina uste dut osotara egon gaitezkela 150 inguruan. Era jende pila bat. Badaude, hori bai esan dezakedala, jakin badakidalako, bi bazkide figura, edo mota, bai. Badago, hori, ezgaitasun fisikoa duen pertsonaren perfila, eta baita ere, laguntzailearen perfila, edo soziosimpatizante erderaz, esaten dena. Oso, ongi eta zu kirol munduan ibiltzen zarenez, pentsatzen dut hori hobezagutuko duzula, zertan aritzen zarete eta nun egiten duzue? Hasieran hasi ginen Maite Elixarekin, 2005 urtean edo, elkartearen sorrerarekin batera. Eta hasi ginen bi pertsona, iaia ez genekien pilotari ematen, ez genuen entrenatzeko lekurik ez da ere. Eta 2006 urtean joan ginen lehen aldiz Espainiako txapelketara. Horren badaramagu uste dut direla 10 partaidetxa edo. Eta, izan ditugu gora berak, hurbildu zaigu jendea, batzuk mantendu dira, edo beste batzuk alde egin dute. Alde egin dutena baita bueltatu dira eta mantentzen dira horrentxe bertan, baina, jende multzo handia iruditoz arren, egoten gara 5 eta 7 pertsona inguru. Eta horretaz gain ere izan duzu aukera beste kirolik praktikatzeko? Bai, asko. Bai, zeintzu? Ez dakit, aipatu dezaket eskia, egin direla hurbilketa batzu, azkenean ariketa guzti hauek hasten dira era berberan, ez? Badago bazkide bat, jakin badakiela egiten dela zerbait, edo probatu duela zerbait,
eta hurbiltzen da elkartera, kontatzen du, beti agertzen da beste bat, frogatu nahi duena, eta horren arabera, eramaten dira aurrera, probaketa desberdinak, aipatzen dizut hori. Maiten iza da, mantentzen duguna urtean zehar. Frogatu da hemen eskia, beila, txirrindularitza, badago mutil bat egiten duela paraeskalada, gehiago. Badakit ere beste batek egon zela kartin egokituan baita ere... Ezakit ez da zer den. Bueno, kart kotxe txiki horiek, ez? Egokituak, horretan txapelketa batean. Orain, datorren hilabetean segurazki burutuko dugu gure laugarren bilar txapelketa egokitua baita ere. Ez dakit, zu pentsatu dezakezun kirola, segurazki egoten da baita bere era egokituan. Oso, gainera hor dituzuen tresna batzuk, ez? Ikusten dugu hor txirrindula bat, ez? Hoietako batekin, ere joan zaitezke nahi duzun lekura, ez? Justu txirrindula hori da... Gero hartuko dugu plan horren bat, jendeak ikus dezan zer den. Segurazki Nafarroan egon den lehen txirrindula edo bigarrena izango da, ditu 15 urte edo. Ingelesez deitzen da handbike edo, ez? Eskuko txirrindula. Eta hemen nahiko arrakasta handia dauka. Arrakastatxua, ez? Oso, utzi ezagun elkarte alde batera, zeren zuei proposatu genizuen elkarrizketa egitea batez ere euskera eta lanbidaren inguruko saio bat egiten dugulako eta bide batez oso aukera polita izan dugulako zuen elkarte ezagutzeko. Azaldu guzu, Andoni, noiz izan zenuen zure lehenengo harremana euskararekin, euskaldun zarra zaren ala ez, euskaldun berria... Nik esaten du beti euskaldun txarra. Noiz izan zenuen zure lehenengo kontaktua? Ni txikitatik, 3 urtetatik, ikastolan hasi nintzela. Iruñan? Iruñan. Edakit ezagutuko duzun edo entzun duzun herri ikastolan. Hemen hurbil Oblatasen inguruan zegoen lokal batzuetan, orain uste dute... Ez que me falta zait. Hori... Hasi zineten hor... Antxoinen... Ez, hemen, Errotxapean dagoen Oblatasen lehen konbentu bat zen, eta... orain da agurentzako egoitza bat. Ez izan ateratzen itxa, agurentzako egoitza bat. Hor, egin zen hori esperientzia pribatu bat, uste dut denboraietan egiten ziren beste bezala. Badakit zuela luze iraun, zeren gero aldatu ginen sandu zela ira, edo aldatu gintuztela sandu zela ira. Eta hor burutu nuen, nola dut horretxe nola esaten zitzaion. 8. maila arte. 8. maila arte. Nire ikasketak ez ziren horrela izan, beraz nik ere ez dut oso ongi kontrolatzen. Hori, EGB esaten zitzaiona. Hori, 14 urte arte, eta gero institutora pasen nintzen, lehen da bizi Nafarro Bidesladan, Ermitagaina auzoan. Euskaraz nahi izan zenuen. Eta azkeneko urteak Biurdanan ikastetxean. Eta gero jarraitu zenuen ikasten, ala lan munduan barneratu zinen, ala zer egin zenuen? Gelditu zitzaidan azkeneko kurtsoa hor, gainditu gabe. Eta, 23 urterekin, atera nuen kurtsora faltatzen zitzaidara, erderaz, hori bai. Gaueko kurtso batean egin behar izan nuelako. Eta, azken aldia egon nintzen unibertsitatean, baina baita ez nuen bukatu, egon nintzen urte batzuk ondo, gustora. Baina gero, lan munduan sartu nintzen, eta bi gauzak batera ezin dituen, eta, Nolakoak izan ziren zure ikasketa urte horietako, esperientzia euskararekiko, irakasgai guztiak egiten altzen dituzten euskaraz, bazenuten materiala euskaraz ikasteko, egiten zara horretaz? Azkenean gure egunerokoa beti euskarazen, beti ere ikastetxetik barrura. Zeren ni badakit nire
ez dakit nire gazteko denborak, bai, ikastetxean bai euskara zirela, baina ikastetxetik kanpo, euskara faltan botatzen zen. Iruñean bai, erdera nagusi zen, beraz, nahiko zaila zen, zure auzoan edo zure lagun multzoan euskara ibiltzea. Naiz eta lagunak euskaldunak izan, nire kasuan ez zen horrela izan eta orduan gero eta gutxiago hitz egiten zenuen. Gaur egun ikusten duzu egoera hori aldatzen dagoela? Bai, nik hori bai somatzen dut pizka bat aldatzen dela, zer kaletik ikusten duzu eta entzuten dituzu jendea euskaraz hitz egiten. Duela 25 urte edo 30, bueno, esain beste berra da, 25. Gaur egun beraz, zuk hitz egin dezakezu ez? Askoz ere gehiago agian bai euskaraz, kalean, lagunekin... Errazago hitz egin dezakezu, baina baita gertatzen da, erderaz hasi dituzun harremanak mantentzen direla erderaz. Zaila da. Bai, aldatzea. Baina, bueno, ni daukat proposamen bat urte honetarako, eta da, hizkuntza eskola ofizialan matrikula egitea, zeren nahi dut nire euskara berritu, birziklatu, hobeto hitz egiteko, adierazteko, eta ea lortzen dudan. Primeran. Bestalde, lan munduan hasi zinenean, zen nolako harremana izan zuen zure lanbideak edo izan dituzun lanbideek, ze harremana izan dute? Batere. Izan dira beti erderaz, zeren nire lehenengo lanbidea izan zen, esan dezaket non? Bai, nire mozuzuk, bai. Nire berdin zait. Izan zen teletaxin, eta hor, telefonoan nagusiki, bueno, beti topatzen duzu euskaraz erantzuten dizun beste norbait. Baton batek, ez? Eta errezago, zure agurra esaten bada euskaraz eta erderaz, ez? Beste pertsona erabaki dezake, euskaraz egin edo erderaz, ez? Baina nagusiki erderaz, beti elkarrizketak. Eta taldean baita ere zegoen euskaldunik. Eta gero egin nuen lan aldaketa, eta sartu, izan nuen oposaketa batek egiteko aukera, eta, gainditu nuenez, hasi nintzen hezkuntza departamenduan ikastetxe batean, bai ikastetxe hori baita ere erdalduna zen, eta erdi erdalduna, erdi ingelesakoa. Beraz, zaila alde guztietatik, bai, ez da ere ez egoen aukerari. Nola ikusten duzu euskararen etorkizuna, Nafarroan, adibidez? Nik uste dut atxera begiratzen baduzu eta oraingo denborarekin alderatuta, nik uste dut aurrera egin duela. Aurrera pausak eman direla. Bai, aurrera pausak, eta uste dut garrantzitsua dela gurasoek, nire denboran adibidez gertatzen zen bezala, euskara dakitela eta egin dezaketela bere semeekin. Eta nik uste dut hori sendotzen duela hizkuntza. Zeren lehen egiten zenuen euskeraz ikastetxean, baina bueltatzen ziren etxera eta gurasoekin erderaz. Eta lehengusuekin erderaz, eta osabekin erderaz, eta azkenean zure bizitza zen erderaz. Dena den orain euskaldunen sare guzti hori ez, handitu da, aipatu duzunagatik, ez? Hemen ibili elkartean ere, ikusten da euskaldunak bazaudetela, noski? Bai, azkenean beti baten hurbiltzen da. Baina, azkenean gertatzen da pixka bat, ere kalean gertatzen dena, ez? Azkenean multzoak dira gehien bat erdaldunak. Eta batek ez bali badaki, ez? Komplikatuagoa. Ez diogu botako erro guztia horri, baita ere gu daukagu erruaren parte ondia, ez? Baina, alde inean, saiatzen gara. Zer baduzu txapelketarik edo zer maiten izean edo kiroloietakoren batean edo noiz dituzu aipatu duzu, ez? Espainiako txapelketan egon zinetela. Egon gara, 10 urte edo 10 aldiz edo. Baduzu intentzioa joateko berriz? Bai, gu urtero, oso gustara joaten gara gainera. Baina, zoritxarrez ez daukagu, txapelketa irabazteko hainbeste mailarik. Badirudi ezetz, baina, jende ona dago leku guztietan, eta guk oraindik ez dugu sorte hori. Bueno, animo. Ego sorte nahi duzu. Mami, esker Andoni, plazer bat guretzat.
ongi izan eta eskerrik asko. Ez horregatik. Enagatik. Eta horrengoan, esan dizugun moduan, 3 protagonistarekin egoteko aukera izanen dugu gaurkoan, eta hementxe dugu, Erkuden. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta mila esker egin diguzuen gonbidaperagatik. Bueno, konta eguzu ja, elkarte ezagutu dugu pixka bat, badakigu zertan aritzen zareten hemen, zeginkizun duen pixka bat elkarte honek, konta eguzu zergatik gerturatu zinen elkarte honetara, eta zein den zure egunerokotasuna, zer ematen dizun elkarte honek? Ba, ni egia esan txiripaz elkartu nintzen, etortu nintzen ona. Entzuna nuen, ez dakit Facebooken, o ez dakit interneten, entzuna nuen, zegoela elkarte batetara, eta sartu nintzen behin, eta ikusi nuen egiten zituzten gauza guztiak, bai kirola, bai izea, eta esan, jo, hau nire rollo baketia, ez dakit nola esan. Baina, nik ez dut ulertzen adibidez, elkarte batek bere buruari, Asociación de Minusválidos adibidez deitzea. Nik ez dut hori ulertzen, eta ibilikoa ikusi nuenean, ja horrek eman zidan pista bat, eta nunbait esan nuen, bueno, horrek badu zer esanik, eta lagun batekin Inigorekin komentatu genuen, eta pixka bat hola utzi genuen, eta behin esan genuen, joanen gara, eta ez genuen inor ezagutzen, eta etorri ginen, eta bazkide egin ginen. Eta ordu noin ja, hemen ari gara, orain hemen zuekin hitz egiten, bai, bueno, ni orain dikanik baditut beste, familia izan da tala ezin dut horren beste egin, baina hau irekita dagonez, edo zein momentutan etor naitek eta... Onera etorri zarenetik, ze gauza deskubritu dituzu, zertan parte hartzen duzu? Deskubritu, azteko ez naizela pertsona raro bat, esan nahi dut. Askotan joaten zara kaletit, eta somatzen duzu jendeak goitik bera bilatzen zaituela, edo gaina emakume izan da, gaztea izan da, ama izan da, konturatzen zara jendeak kriston errepasoak ematen dizkizula, gaina ez da inor dago, ez da mozten bat ere, bilatzen zaitu, eta hona sartu, eta normalak gara denak. Ez dagoela inolako zeharik inork ez zaitu begiratzen, inork, ez dakit nola esan, da multzo bat, kalean hori, pertsona arraro sentitzen zara edo sentiarazten zaituzte nik. Azkenean nik nire burua dut pertsona arraro bat bezala ikusten, baina bai da, ez dakit, ez geto bat ez, baina nolabaiteko indarra ematen dizu honek, aurrera jarraitzeko eta ikusteko ez zaudela bakarrik, ez zaudela hori, eta laguntza behar baduzu, hemen baduzula laguntza, askotan, errebindikaziotan eta askotan sentitu izan naiz, ze kaskargorra, bai askotan esatezu, bordillo hori ez, konturatzen zara, ez zaudela, zu ez zarela burutik jota zaudena, eta bordillo horrek ez duela hola egon behar. Hori da, ni askotan esatezu, igual pasatzen ari naiz, baina ez naiz pasatzen ari. Zuri eragiten dizunak, pertsona askori eragiten dielako. Hori da. Eta multza handia baldin bagara, elkarrekin indarra askoz gehiago eukiko dugu, hainbat errebindikaziorako, aisialdirako, edo zein gauzatarako. Andoni kontatu digu bera kiroletan aritzen dela, zuk zertan parte hartzen duzunen? Baina momentuz ez dut deus egin, datorren asteburuan joango naiz surf egokitua egitera. Begira. Nire lehenbiziko aldia izango da, nire kontua gainera Zarautzen. Gipuzkoako kirol egokituen elkarteak antolatuta taula, han pila bat mugitzen dira gainera gauza horretarako, eta nire kasua gainera nik gaixotasun arraro bat daukat. Nire kontua ez da mugikortasun falta, baizik eta nire mugikortasuna gehiagizkoa dela. Eta nik aulkia daramat mugikortasun hori murrizteko. Gaina arraroen artean arraroa. Eta ez dakit gorputzak probatzeko da besterik ez. Probatu eta ez dakit gorputzak nola erantzungo duen, ez dakit nola... Esperientza moduan hori da. Bueno, Zarautzen hotza pixka bat ez? Bueno, badira neoprenoloak orain. Sartzeko, egia esan Karibeko urak askoz epelagoak izaten dira, ezta? Nahiko genuke, Karibera joan. Bai, ez litzatik gaizki egonen, ez? Gutxenez pereza gutxiago itxasora sartzeko. Bai, adibidez, elkartean daukagun nik ikusten dudan zea bat, adibidez, talde moduan nunbaitera joateko, adibidez, edo Andonik igual nunbaiten jokatu behar duela padelean edo beste norbaitek garraio bidea. Padelean hori aztu zego, ez da, esatea, uste dut? Hori da. Baina, garraio kontua, ez? Ze igual, beste elkartetan autobuso bat montatzen duzu, eta denok, ez dakit,
nolabait laguntzera edo ikustera edo, claro, hemen denak aulkiekin eta askoz ere zailago dugu. Mugitzeko legu batetik bestera eta garraio kontua, baina, bueno, pizkanaka ia norbaitek autobus emato paritzen digun edo. Bueno, eskatzagatik ez ara galituko. Eskatzagatik. Osongi, Erkuden, bueno, konta iguzu, badakit zuk gutxienez izan duzula aukera polita lanean eta euskaraz aritzeko, konta iguzu noiz ikasi zenuen euskaraz, norekin, zure ama hizkuntza alden, ala ez? Ba, nik kriston suerte eduki dut euskara aldetik, nire etxean etzekiten euskeraz, gurasoak etzekiten euskeraz, baina jaioen ginenetik hasi ziren euskara ikasten eta ama hor gelditu zen bidean, baina aitak lortu du. Gaur egun ja, hilobekin eta euskaraz hitz egiten du berak, eta orduan lehenengo biziko ikasketak ikastolan egin nituen. Iruñan, bai. Iruñan egin nituen, eta gero, orduan ubizena, bupzena eta joan nintzen egitera institutora Iruñen ere. Eta hor ere dena euskeraz. Gero, karrera, txikitatik nik banekien arte ederrak egin nahi nituela, eta hemen Iruñan ez zegoen aukerarik, orduan Bilbora joan nintzen, eta Bilbon bat zegoen bai euskeraz, bai erderaz egiteko aukera. Orduan, karo, suertea eukin nuen, ze karrera guztia ere euskeraz egin nuen. Eta gero, lan munduan, halako uda batean, ni elkarren egin dut lan, orduan Salvadorretzena, oin elkar, urte, 20 urte eman ditut hor, eta halako uda batean, ni bezero moduan, sartzen nintzen ora, eta esan zidaten, udan lan egiteko aukerarik eta 20 urte eman ditut hor lanean. Eta dena euskeraz, bai bezeroekin, bezerokin bai euskeraz, erderaz, o batzutan inglesez ere, tokatzen zenarekin, hori da. Bino lankideen arteko harremana eta dena euskeraz. Orduan nire kasua ez da normala, tamalez, normala izan marko luke, baina ez da normala. Ez da normala. Ikasketei dagokionez eta zuk abantaila guztiak izan zenituen euskaraz ikasi izateko, zen nahi dut, irakasgai guztiak, eduki guztiak, dena eskura izan zenuten, ala zailtasunen bat aurkitu zenuten? Nik egia zen ez dut inolako zailtasunik izan. Igual izan da justo hori, dena euskaraz eginda, aldez aurretegia zea hori landuta zegoen, eta ardun ez dut inolako oztoporik izan. Eta beraz, gero lan egiteko ordea iritsi zitzaizunean, eta 20 urte ez, hor elkar bezalako leku batean, horrek pentsatzen dut ere, aberastasun handiagoa emanen zizula hizkuntzaren aldetik, ez? Bai, ala da, ze askotan gainera, ikusten zu ez, jendea dendara etortzen zela euskara praktikatzera. Nolabaiteko referente bezala. Badakitelako. Jende guztiak euskara zuela, gainera hor lan egiteko euskaldun nahi izan behar duzu, eta orduan jende asko etortzen zen praktikatzera. Edo jende asko, igual, haiek erderaz hitz egin guri, baina guri eskatu ez, baina niri erantzu jazu euskeraz. Belardia egiteko eta bitxia zain behar urtetan, joaten zara bezeroen ere garapena ikusten, ez? Nolari diren euskera ikasten, nolari diren, hasieran igual elkarrizketa bat ezin izan, eta azkenean ja... Hori da, nola joan diren, nobetzen, eta bai. Nola ikusten duzu euskeraren egoera gaur egun? Piskat, uste dut hemen denok esan dezakegula, ez? Ibilbide bat ikusi dezakegula euskeraren egoeraren inguruan duela urte batzuk nola zegoen, gaur egun... Bai, ala da, nik uste, Andonik berak lehen esan duen bezala ez, nik uste gutxikia ginenean, gurasoek etzekiten euskeraz. Bintzat, hemen Iruñan, edo nunbaitetik etorriak, edo... Bai, Nafarroan orokorrean. Nafarroan orokorrean saiatzen, ez? Zonalde euskaldunak izan ezik. Baina, ikastoletako lehenengo belaunaldi horiek ja seme alabako eduki ditugu, eta orduan ja etxean euskeraz egiten dugu. Orduan haientzako, nik beti zalantza hori izan dut, ez? Nik txikitatik dakite euskeraz. Baina naiz euskaldun zarra. Claro, ez dakit nola esan. Ama hizkuntza ere ez daukat euskera, baina euskalduna naiz txikitatik. Orduan beti dago zea hori. Zure bizitzako lehenengo 3 urteak kenduta urte guzti horiek euskeraz eman dituzu. Hori da, orduan, noiz zara ja euskaldun zarra, nun dago muga, ez? Ez baina orain adibidez, nire esame alabek esan dezakete, euskera dutela ama hizkuntza, etxean euskaraz egiten dutela, eta euskaldun zarra direla. Berez, nire seme alabek, erderaz ikastolan ikasi zuten. Justo besten kontrakoa. Hori gaur egun ja ez da inarraro, ez? Justo duela urte asko arraroa zen adibidez eskolara joan eta gazteleraz ez jakita, baina gaur egun adibidez zureko esuan ikusten duzu adibidez,
seme-alaba horietaz aparte, zure seme-alaben ikasgelan ere badirela horrelako kasu gehiago? Hala da, bai, asko zuri, eta ez dakit nire alabaren klasean igual, 150-ko, ez dakit, igual 50 behi bino, guraso askok eta askok euskaldunak bai. Eta alde horretatik aldaketa handia, ez? Bai, kristona. Gurasoen artean ere euskeraz? Gurasoen artean hori da. Ze lehen adibez, Andonik ere esaten zuena, ez? Ikastolara joala, ez dakitza, 10-12 urtekin, errebeldia puntu hori duzunean eta, justo, irakasleak euskaraz hitz egiteko esate dizunean, justo kontrakoa egiten duzu. Baina gero egia da, nik uste institutoan egun dela edola, kuadrillako guztiak euskaldunak. Eta ez dakit nolabiteko kontzientzia hartu genuen edo, eta errebeldia puntu hori buelta manda, esan genuen, bueno, hemendik aurrera euskeraz. Hasiera batean zaila egin zitzaigun, baina gaur egun euskeraz egiten dugu dena. Seme-alaba guztiak ere euskaldunak, eta dena euskeraz egiten dugu. Uste duzu adibidez, bai zure belaunaldi pixka bat gazteago, nire belaunaldikoen hartan ere, batzuetan gertatzen da ez, euskararekiko kontzientzia hori pixka bat hartzen dela heldutasunera iristen zarenean, ez? Nera bezaroan justo kontrakoa, gertatu izan zaio jendeari batzuetan. Nik uste baiet zola dela, ez? Konturatu egiten zarenean euskara, euskaldunok ez gaudela bestekiko maila berean, kontzientzia hori hartzen duzunean, nik uste orduan errebeldia hori ateratzen zaizula, eta esatu zen, nik egiten ez badut, nork egingo du. Eta berez ateratzen zaiz, nire adibidez berez ateratzen zaiz, baina nire lankide batek aspaldian esan zuen, eta nik uste egia da, euskaldunok txipan nolabait aldatu behar dugula, ez? Berak esaten zuen, beti, edo euskarari egiten zaizkion zigorrak, edo euskara ez dakiz erre. Euskara hitza aldatu behar dugu eta euskalduna aldatu, ez? Euskaldun hori egiten zaizkigun edo erasoak, edo aukera faltak, edo izen abizenekin, nolabait euskara zerbait heteroa da, ez? Ez dela ikusten, ez dagoela, pertsonalki egiten baizute, ja gauza aldatu egiten da nolabait. Bukatzeko ze esan nahi dauka zuretzat euskarak hainbeste urte zurekin eman ondoren? Nire komunikatzeko hizkuntza, eske ez dakit. Denetarako, eske ez dakit, gainera gaur egun niri zailago egiten zait erderaz hitz egitea, euskaraz hitz egitea baino. Askotan, kostatu egiten zait, batez ere haur txikiekin eta ohituta nago euskaraz hitz egitera, eta askotan norbait haur txikiren bat erdalduna hori da, zaila egiten zait. Zaila, baina ez dudalako zerrestasunik. Igual heldu batekin bai, baina batez ere haur txikiekin eta oso zaila egiten zait. Eta bitxia, ze nire semeak horitzen txikitan, esan zidala behin ez, ama gaur erderaz egin dut amets. Eta horrek utzi ninduen, eta orduan, nik euskeraz pentsatzen dut. Eta gero, normalean itzuli egiten dut, tita batean, baino ez dakit. Eta nolabaiteko errestasun horrek, esaten du, nire seme-alabak ere badute, inguruko belaunaldiek ere badute. Orduan ez dakit, nolabaiteko martxai hartuta, ia, lortzen dugun. Ikusi ezakegu, ia zure bizitzako esparru gehienetan euskera erabili dezakezula, ez? Bai. Eta gainera, ez dakit, igual, denda batera joan, igual norbaitekin, o semeakin o alabakin entzute dizute euskaraz hitz egiten, eta dendan dagoena euskalduna baldin bada, orain zuri ere euskaraz hitz egiten dizu. Eta nolabait horrek sortzen dizu ere konplizitate puntu bat, eta bai, eta esatzen duen, horretara joan ordez, honetara joango naiz. Hobe elkarru lertzeko esan nahi dut. Azkenean eremu guztietan da hori, edo medikoaren gana joan, eta hori euskaraz hitz egin alizatea, Osango, hasieran aipatu dugun zalantza bat uste dut argitu dudala. Uste dut ez dakit euskaltzaindiak hori pentsatuko denala ez, baina uste dut euskaldun zarra izatea zu bezala hitz egitea baldin bada, nik uste horrela dela. Mi esker Erkuden, eta ongi segi. Bale, mi esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko Zubiarte saio honetan eskaini guztuen arretagatik, ongi izan, arratsalde ona pasa eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.